Plaza betetzen ari da, igotzen ari da, jendea uretzen ari da, animatu parte hartzailea. Aurki ditugu Antxon plazan, irabazleak, aurki ditugu lehenengoa. Beste hiru parte hartzaile, hiru ez, bost parte hartzaile. Mazte borrezte hau honi bukaera ematen. Horain dituzten horrek bukaera ematen. Libre, talea libre mantendu. Berriro, zure probak kutxunera, zela izan dero, zela aurkitu duzu zure burua, esplika, zure pizkat sentsazioa, valorazioa. Azteko, ondo esan dezun bezala, nire proba kutxunetako bada, herrikua,
ez dakizema parte hartze dituten ja, 13 bat eukiko ditut, 10 irabazi eta guztien dut 3tan faioin izen detela, eta bete esaten dutena, urtian urdurixen jartzen nahi zen probetako bat. Hau da bat, eta bestiak Arakateko igoera. Eta ez dakiz ergatian, herrixen dalako edo ez dakiz zein dan arrazoia. Baina, itzulera, azteko posi, berriz ere antolatu inal izen dalako, eta, zorionak eta eskarrik asko antolakuntzari, alde horretatik. Eta bestetik, dudak nitsuan ia parte hartu edo ez. Ze hastian ziar ibili naiz, alaba gaixorik egonda, neu ere erdi gaixorik, eta atzora arte dudatan eguan, atzo ja hobeto aurkitzu nintzen, eta esan, zer letxez. Beste behin dorsala jarriko dugu, eta ia zen modu zertetzen da. Eta egiz esan, ondo aurkitzu naiz hasieratik. Probari buruz esan, bizikletan nahiko polik erten gerala usatorrera arte, eta usatorren ja, jodot, nire estrategia hori zan, hasieratik jotzia, ikusi ataldetxo bat sortzen zan ero ez, bakarri ju naiz, eta handikan metara topera, simple eta errez. Eta, egisa da, aurten oso korrika gutxi itxen abilela, eta beste batutan baino pizkat torpetxu hau bai sentidu naizela, baina, bizikletan etara duten bentajiakin, nahikoa izen da, metara iristen. Buruan daukat zein da ibilbidea, ia bizikletan zulo bakoitzan nun dauan ere esateko gai izango nitzake, eta, problema gabe alde horretatik. Egisa esan aurten antolakuntza aldetik, bizikletako zatisa seguru hau indogu, ertzaina junda aurretik, eta bidia garbi euki dugu, trafiko gabe, eta, aurrerapen nabarmen bada segurtasunari begira, eta, alde horretatik oso ondo, datorren urtean eta aurrenguetan, hola segitzen den lasterketa honek. Eta ez dakit kontua dara mazu, baina 10. garaipena, zenbaki borobila, eta ez dakit rekorra indozun, edo dakizun, edo hainbeste inporta jatzun proba honetan rekorren asuntua. Rekorra usten dut ez dela, usten dut ez dakit oin dela 3 edo 4 urte inaban, ere izakordatzen, zenbaki horietarako oso txarra naiz. Badakit nik daukatela, baina ezingo nizuke izan zein dan zenbakia. Badakit gaur ez dela izen rekorra, oker espaldi manago, 18 minututik berakua da. Baina, askotan rekorrak karrera nola jundan arabera ere izaten da. Eta gaur esan dizuten bezala bizikletan oso poliki erten gera, eta horre rekorra edo denbora baldintzatu itzen du. Nik usatorretik metara, neukan guztia eman dut, baina, klaro, atzetik ere oso gertu espadatorrein hor, beti ere pixkat relajatua juten da bat. Orduan rekorra alde batera lagata, baina 10. zenbaki horrek ilusio berezizia egin dizu, ero? Bai. Ja pare bat urtetik buruanakan, alegin du behar nitzala lasterketa honetan 10 garaipen, zenbaki borobil bat, ez dakit datorren urtean lortu izango dute, baina, behintzat 10 lortuta dauzkat, eta hainbeste urtean forman egotia ere lortu dut, ia arazo gabe, eta oso posik zenbaki horrek. Eta zuri meritorik kendu gabe, baina aurkaririk ez dator gaztien artean, edo ze pasatzen da? Egizia da, pena bada, ze gaur egon naiz beste batekin komentatzen, hori, atzetik, gaztiak bai ikusten diala, eta, zoriontzekua da hori, eta nik animatuko nituzke gazte, azken urtietan, batez ere pandemizatik ona, gazte pilo bat hasi dira kirola itzen. Eta, nik animatuko nituzke parte hartzera, gutxienez behin, ezagutu proba hau, proba gogorra da, hori argi eta garbi esan behar da, baina, bakoitzak beran mailan egingo dau, ezin dalako beste modu batenik, danak ematen dugu hemen daukagun guztia, eta kitxo, eta herrixan jendia begira daukagu, baina herrixan lasterketak itxe ere oso politxa da, eta, sentsazio hori ere animeuko nituzke bizitzera. Hainbat aldiz parte hartu duena lasterketa honetan. Txalo beroak beraz, Iñaki Blasiarentzako lasterketako gazteena izan baitugu, Jon Agote. Plazara hurbildu zareten guztion txalorik beroena, beranentzako animo beste urte batez ere, Ainhoa Lendinez izan baitugu,
19 minutu eta 55 segundurekin emakumeen kategorian irabazle. Elahorra, Salento. Pitzeriko 18 minutu eta 19 barkatu segunduko denborarekin bigarren sailkatua Ander Ariz Navarreta. Ariz izan dugu 18 minutu eta 6 segunduko denborarekin. 18 minutu eta 6 segundoko denborarekin Inigo Lariz, 10. aldiz, entzun ondo, 10. aldiz, irabazle absolutoa Inigo Lariz, urtetik urtera erota forma hobean dugu, gure Inigo, Karkizano dendak emandako txapela, kala Loradendaren loratxo. Ondo, merezia.